konturatu gindan, ba, bueno, gendelan kanpoen lanian ekazaritzen eta pizkat, eta pizkat historia sartu jakun jakitzia, ba, aitzitza eta mama zarrak egonda hemen, eta lurak zerena, ba, gu beste jende baten dako lanian egotia, bertan lana dauenian, ez? Ekazaritza munduan sartu nahi duan gazte batek, bari, kaletik handatorren gazte batek, lehenengo pegata aurkitzen duana da lurrak topatzia, ez? Teorikoki badauz diru laguntzak, teorikoki badauz karamelo asko, bai hori, gero praktikan zu bakarrik zauz, eta hori, bakarrik terrenu elortzeko putadie dau, zego gingo soldata bat ni mucho menos, gastu asko dekuz, gugabiz ordu asko sartzen, Zau ez da un cuento de hadas, bez, hemen kurrau enbiozu eta kurrau ondo ganera, eta ordu asko eta ordu beba badak iguze dan. Beti izaten da, ziera pizkate geldua eta zaila eta bildura asko urtetzen dira hor, eta ba, bueno, gogua zer, eta bueno, pasa dira urte bat dira hemen gabiz. Ikasi naben, amaitu naben batxillerue, inaban karreri, amaitu naben karreri, eta zestaba kantau. Eta nade, nola noieni, eukin nahi onzean pare bakurro, iru hilabetekuek, bai afuera, kanpora, etxera, eta hori, barriro paruen, kurrikuluna onera, bestera, bai, keba. Alternatibak, oso gitxi dauz, bastante gitxi, zuk esposu eze behiten gitxi hau. Usartzen dugune kasaritza, bizi ere duan barruan. Ez? Ba, pizkate autogestinua bebai, ez? Ba, gure kabuz jateko, gure dana, ez? Ba, herri maian bebai gauzak sortzeko. Askatasun bat, ez? Igual entzun da, baserritarra eta askatasun, osea, baserriko lana eta askatasuna ematen du kontrako zerbait dala, ez? Baina ni bai sentitzen eta askatasuna ematen diala. Mila gauza ikusten dituzu egun batian, ez? Eta mila gauza ikasten dituzu. Da, inkomplejua natura, ez? Azkenian da, dala ikasketa bat, ez dala maitzen inoiz, eta da, egunero sortzen dutxu grina bat bebai, ez? Urrengo guna berriz ikusteko eta urrengo urtian zela izango da hau eta honek zeman goste urrengo urtian eta... Ni badaki zelan dakate, baina azkenian zuzera zure jabi, oza, zuzera zure nagusia. Eta ba, lan hori betetzen desun momentutikan, beteleik ezu orain, gero, eta azkenian zu planifikatzen desu zure lana. Bizitza duin batekin eta bizitza ze abarkatzen dago, ez? Eta guri abarkatzen dugu, ba, bueno, ba, bertan bizi ahal izatea, bertan gure bihar sozialak ez, beteta asetuta gotea, gure bihar ekonomikoak asetuta gotea, eta bebai ba gure lurrakin harmonitzan gotea ez. Lagunak kontutan hartzia, familixia, herriko jendia, dana ez, da ez dut dana basaritza guztot mendik aurrera igual izango gara pizkat, ez dakit, lagunen artian, familizia barne, eta hori, nik uste hor etorkizun hor dagoela. Txakera integral hau bat okidea jendeak inbehai, sozialki. Sartu oskurena da, ba hori, den biogunena handizena izen bidala, izen biga barkuko kapitainak, da ekipoko kapitainak, da los putos amos danetan, da zenbat eta gehitxe beukin, beutaria bat badeko zu, obeto bi badeko zuz, eta punto, da 5.000 euro badeko zuz, 10.000 badeko zuz, obeto. Bueno, gu beste borroka modu bat iten dugu, eta azkenian gure erara, bizi gara eta horrela ateratzen. Horrekin apurtzeko eta esateko hasta aquí, nik egin biot gurotena eta hartuko eta ingot sartuko na sisteman gurotenien, eta gurotenien, eta punto. Eixo borrokatu igual ekonomia lokala sustatu, iezin pizkat beren eskuetatik, beren negozio, makronegozio eta ekonomia guzti horretak. Zeran pasau dugu nolan ganetik, eta usela iguel amarretik zazpi nekazari, bozie pasetan, eta nekazari zentiez. Hori ezin da pasau, hori pasetan da dauen zuz sistema gaitik, eta sistemia aldatzeko era oso ona o pausu oso importanti eda salmenta zuzen. Ez edukitzia kanpoko inor kontrolatzen dizkizula zure presioak eta kondizionatzen dizula bai ekoizpena eta beste mila gauza. Da basikue, azkenien nekazarizek eukiteko, ba hori, ez dote zango margen bat, o tranquilidade bat, o komodidade bat, bai eukiteko behintzeat, ba hori, dignidadi, ez da gizela duintasun, ez da gizela nesan. Autogestio hori, semateta, oza, eguneko semateta altua guan lortu, errentagarritasuna lortzia, oso bidira garri.
nekazarea zitzein jedea partikularki. Nekazarea da talde bat jentie kontsumidoriek eta produktoriek euren ja harreman basortzeko bebai, bai ebeintzet komuniketako euren artien. Eken dauena da, produktoriek eta kontsumidoriek euren arteko harreman bat sortu, eta hori fomentau asko salmenta zuzena. Azkenien geure artien arregla, uze sortzen den harreman hori, azkenien taldiena da, eta zuke badeko zuzo goi familia guk egonga birritzen oi iruten eurekin, da ikusi ogune da hori. Baina sortu dela erlazio bat, eta hori bazain du bide guzela. Bakoitzak ze ekoizpen eredu hartzen duan, ez? Ja, ekoizpen industrialago bat atera dio joanak argi dago, ba, gutxi behiratzen duela bai inguruakiko eta bai baserriakiko, eta lurrarekiko zer esanik ez. Eta pixkat ba, ekoizpen artisaago bat deituko diogu, baina beste balore batzun bila dihoala, ez? Hori da beste gauza bat, bai, etiketan eta eta ekologikoen inguruen sortu den modi, ebe bai. Ez da gauza bardine guk egin produktue, eta ez da esaten zertu Valentzia, pues, decir, bai, eta Valentziatik datorren sozer produktu bat ekologikue bai monokultibo, no, o kriston partzela baten, o modu baten egin jakue dana, ez da agroekologikue, ez da bardine, gauzak desberdin bidiez, askoz ekologikue haue. Da sozer produzitzie atxondon, da saltzie atxondon, o bergaran, da saltzie bergaran, eta ez sozer produzitzie etiketiaz Bartzelonan, eta ona ekartzie. Euskal Herrian konsumitzen den euneko oso txiki bat, ekoizten da bertan, eta lekua da beste 5.000 ekoizlentzako, eta elikadura zubiran notasunan bila baldin bagabiltza, lekua da jende askontzako.